Durangok bigarren urtez jaso du aitortza, herritarren parte hartzeari ematen dion bultzada dela eta. Tokiko 21 agenda hasi zutenetik 2006an, herritarrak eta gizarteko eta ekonomiako eragileak pixkanaka integratzea lortu dute. Kanal egonkor bat baino gehiago du herritarrek parte hartzeko eta inplikazio tekniko eta politiko handia. Durangok askotariko foroak eskaintzen dizkie herritarrei. Udalerri honetan bizi direnek bada ze espaziotan parte hartu aukeratu dezakete. Esaterako, udalerriari buruz, ikuspegi integral batetik eztabaidatzeko lekuak dituzte. Arlo sektorialago batzuei buruz hitz egiteko lekuak ere bai. Hala nola mugikortasuna, irisgarritasuna, airearen kalitatea eta hondakinak, edota auzo jakin batzuetako jarduketei buruz mintzatzeko. Udalerria nabarmentzen da parte hartzeko bitarteko horiek etengabe hobetzen eta egokitzen dituelako. Bertan bizi direnen eskaria aintzat hartuta. Hiri antolamenduko plan orokor berri idazteko orduan, ikusi da aldaketa prozesu hori. Gaur egun, Durango bere bigarren tokiko ekintza plana egiten ari da. 2020 du muga.